Kaixo, kaixo! Kaixo Blaitukidok, eta ongi etorri erronkak saiora! Itxaron. Utzi da zue berriro esaten. Kaixo Blaitukidok, eta ongi etorri azkeneko erronkak saiora! Azkena? Benetan, baina hau izango da sariak lortzeko azken aukera? Hala da, Marcela, sariak hemen ditut. Tira ba, ni topera nago. Adimena zorrozteko garaia dugu laguna. Zer dodia challenge-a. Lehenengo challenge-ean agokora piloak asmatzen aritu ginen. Bigarrengoan aldiz azterketak euskaraz, kartelak erakutsi genituen. Zer da oraingo honetan egin beharrekoa? Oraingo honetan, kopla txikiak asmatu eta kantatu beharko dituzue. Zeri, Blaitu klubak gehien maite duenari, Euskarari. Kopla txikiak, hoiek ez dira bertsoak? Bai, antzekoak, 7 eta 6 silabako bi agapaldiz osatzen dira lerro bikoitiak errimatuz. Lauko txikia ere deitu izan zaie. Bale, oso ondo unai, baina ze doinu erabiliko ditugu? Ezagunenak, ama begira zazu, aurrak ikasi zazue, edo eta furra dira. Rap moduan ere egin dezakezue. Ados, ulertuta, orain errapatu dut, baina hala ere, adibide batzuk ikusi beharko ditugu, ezta? Hortxe doaz! Ego Amerikatik etorri zara urten, saiatu gara beti elkarri laguntzen. Maiz pentsatu izan dut, kostatzaite esaten, zenbat gozatzen dudan, euskaraz entzuten. Betidanik izan dut burua galdera, futbolean zergatik ez dabiltz euskaraz. Tralalala, ez dabiltz euskaraz. Tralalala, ez dabiltz euskaraz. Wow, mundiala, orain zuen txanda da. Gogoratu, parte hartzen duzuen onartean, Blaitu Bixela eta Xenpelar kulturdendan gastatzeko 30 euroko bonoko zozketan sartuko zaretela. Sortu zuen bertsoa, grabatu bideoa eta bidalikun helbidera, ekainaren giroa baino lehen. Eta challenge aurkeztuta, lehiaketaren txanda! Kaixo, badakizute lehiaketa honetan Blaituko bizera lortzeko aukera aukiko dezutela? Egon adi, 4 arrastoi, ea izkutuko hitza asmatzen duzuen. Ez dira atseginak, horiskak izan daitezke eta likatxu samarrak. Batzuek zera esaten dute ondo deskantsatu izanaren seinale direla. Lehortutako eta garbitu gabeko malkoak direla esan genezake. Begibistan egoten dira beti, naiz besteen begietan, naiz gureetan. Badakizue zer izan daiteken, basartu Blaitu klub atarian eta idatzi zuen erantzuna ekainaren 3 baino lehen. Ea sorta duzuen! Blaitu minganeak eta busti euskara! Agur!